Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kulturarloa. Eta kulturarlo honetan Auñamendi, Eusko Entziklopedia. Entziklopedia bera hitza aditu eta zerbait haundi dela, entenditu dezakegu jakintzaren bilduma haundia. Euskal Herrian Entziklopedia Auñamendi izena daramana da, izan ere Estornes Lasatarrak, Bernardo Estornes Lasa bereziki izan zen, eta izaban sortutako gizona izanik Auñamendi izena eman baitzion berari. Mendi haundia Auñamendi lan erraldoia Auñamendi entziklopediarena. Eta ja badira urte batzuk entziklopedia horretan, liburu horietan zegoena Eusko ikaskuntzak hartu eta digitalizatzen hasi zela. Baina bere horretan ematea ez aski eta beste lan gehigarriak eta etengabeko elikatze lana egiten aritu dira. Eta adanon orain badugu Auñamendi Eusko Entziklopedia sare digitalean. Eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun saioa da kultura arlo hau eta nun etxe honek, erakunde honek eskutartean duen proiektu eta puska handi batean errealitate den hau gizarteratua ezagutzera emana. Zuzendari lanetan Iñaki Martínez de Luna ari baita, eta harekin hizketaldia eginez ezagutu nahi ditugu zenbait xehetasun, zenbait berri. 150.000 artikulu zituen Auñamendi entziklopediak. Horietariko gehienak dagoeneko eguneratuak dauzkate, horietariko asko euskarara emanak, irudiak ere ugari eta dokumentuak gero eta gehiago. euskoentziklopedia.org hori da helbidea. Iñaki Martínez de Lunarekin ezagutuko ditugu zenbait xehetasun, zenbait berri, lehendabizi ze puntutan dagoen lana, idatzietatik sarera pasatzerakoan zenbateko ezaugarri diren hor kontutan hartu beharrekoak. Iñaki Martínez de Luna. Honek badu tradizio bat eta Estornes familia Lasak landutako Auñamendi entziklopedia du oinarri egitasmo honek. Baina aldi berean badaramatzagu Eusko ikaskuntzatik hamarkada bat badaramagu horretan lanean. Auñamendiko hainbat artikulu ahots eta berritzen, gaurkotzen batetik eta bestetik gaurko gizarteak eskatzen dituen jakintza konzeptu berriak eta jakintza arlo berriak hornitzen ere ezta. Orduan neurri batean betiko proiektua da, baina gaurkotua, eta bestetik zabaldua gaurko premiei erantzun nahitik, ezta. Gero bestetik, 2001 Eusko ikaskuntzak bere gain hartu zuen online jartzearen ardura Auñamendi entziklopediaren edukiak, ezta. Eta horrek beste dimentsio bat eman zion bere momentuan ja proiektuari, besteak beste etengabeko gaurkotze eta egokitze eskatzen zuelako, ezta. Eta dena den, duela 3 urte, 2007an, beste berritze baten premian zeman zen, besteak beste plataforma teknologikoaren aldetik. Interneteko euskarria eta alako garapen teknologikoak abiadura handia dira mugitzen eta denbora hartan indarrean zeuden oinarriak, tresnak, etziren behar bezain adinak eta behar bezain egokiak bilaketak egiteko. Eta maila hortan ere erabat berritu da gaur egun dugun proiektu eta egitasmo berri hau, ezta. Eta proiektu eta egitasmo diot, batetik bada errealitate bat.
esan bezala aurretik zegoen material guztian oinarrituta. Baina bestetik erabat berritua denez eta eduki berriekin eta eskaintzen denez, bada aurrera begirako egitasmoa. Realitatea eta egitasmoa aldi berean da. Oinamendi Eusko Entziklopedia. Beaz, erabilgarri dago zerbait bintzat, ez noski, esan den dugu, hau beti etengabeko eraketan egonen dela, baina erabilgarri bai badago ja zerbait bintzat. Bai, URL-a da irubebikoitza Eusko Entziklopedia dena jarraian .org. Eta hor beraz daukazue, entenditu dugunez, Lehen Oinamendi idatzian, gehi azken urtea hauetan eguneratu, egokitu, edo zer sarrera berriak egin dizkiozue eta hori? Bai, areago, hori guztia ez ezik badaude ere Eusko Ikaskuntzak ditun milioi bat artikulu eta fondo eta referentzi, ezta? Milioi erdi bat artikulu eta fondo. Entziklopediak berak baditu 150.000 sarrera, baina hortik aparte Eusko Ikaskuntzak baditu beste hainbat dokumentu, guztira esan bezala milioi erdi batera iristea. Gero bilaketa aldetik eta puntako teknologia erabilita, eta mundu zabalean ezagunena den enpresa bateko teknologia, eta bilaketak 0,2 segundutan egiten dira, ezta. Eta bilaketa horietan aurkitzen dira bilaketako referentzi zehatzaz gain, beste hainbat referentzi esan bezala enziklopediaz kanpokoak direnak ere, demagun Eusko News boletin elektronikokoa, edo Eusko Ikaskuntza ditun beste aldizkari batzutako kluak, eta baita ere Eusko Ikaskuntzatik kanpoko referentziak ere eskaintzen ditu, besteak beste albisteak prentxan jasotakoak, badago egunero prentxaren jarraipen bat eta bilatutako konzeptuarekin harremanetan dagoenean balakoak ere eskaintzen dira. Entziklopedia ekoizpen produktu bezala gauza haundia da, eta haundia ere, noski, hori egiteko egin beharreko lana. Milaka artikulu, horrek esan nahi du, milaka lan ordu ere badaudela. Iñaki Martínez de Luna. Hartutako denbora handia da, esan bezala 2001 hasi zen, baina batez ere 2007tik aurrera eman da berritze hau, eta tartean Eusko Media osoaren laguntza izan dugu. Eusko Media da Eusko Ikaskuntzaren fundazio bat, fondoen kudeaketa arduratzen dena, ezta. Eta bai, hor prentxako referentziak eta bestelako funtsak ere bertatik landu izan dira, ezta. Eta etengabe, zen noski, hori da, online dagoen eskaintza baten ezaugarrietako bat da, egunero gaurkotu beharra duela, ezta, etengabe. Proiektu hau ezin da inoiz amaitu. Eta horre abitu behar dela elikatzen behin eta berriro. Eta etengabe. Kontua da, deus ez da, gaurko egunean, online espaldin badago, digitala espaldin bada, hortaz zalantza guztia gaindituta daude, liburutan entziklopedia bat ateratzea, hoi iragan mendeko kontu tzate gelditu da. Nik kriterio moduan, hor gauzak nola diren, da, beraxe referentzia tortzen zaigu, entziklopedia digitala, Wikipedia talakoak, hor, utsa edo nabaritzen da, edo, irizpideak eta kriterioak edo zientifikotasuna edo egiazkotasuna, ez da nola eman horri guztiari. Alde horretatik nola zabiltzaten? Oso konstiente gara arrisku horretaz, ez da. Eta horregatik, egual bat zaile edo, bilek lantzen dituzten edukiak gero galbae batetik pasa behar dira, eta hortan agertzen da ebaluatzaileen figura, ezta.
bermatu behar da nola edo ala zinbestez zintzelikatzen diren edukien kalitatea, zorroztasuna, benetazkoa dela, ezta. Eta, bai, zuek aipatu duzun beste proiektu batzuen aldera, gure egitasmo honen ezaugarrietako bat izan nahi du zorroztasuna. Egia da, gaur egun online eskaintzen diren basarrera asko nekez betetzen dutela balditza hori, izan ere kontuan eduki behar dugu Auñamendi zaharra duela ia 80 urte, 70 urte hasia zela, ezta. Eta garaian zeuden kontzeptuak, jakintza arloak, horien garapena eta alakoak lantzeko moduak oso bestelakoa zirela. Alde hortatik alegin handia ari gara egiten garai haietako kontzeptu batzuk gaurkotzen, osatzen. Dena den, jakin badakigu ere, batzuk baztertu beharko ditugula, egokiak edo ja denborazkapo elitu dirako erabat, edo, baina dena den, horrek denak ematen duen proiektuenen dimentsioaren ideia bat, ezta. Proiektu erraldoia da, amaiera diki ez duena, eta horrek denak eskatzen du azpiegitura zabala eta lankidetza. Lankidetza ezinbestekoa izango zaigu egitasmoa aurrera eraman alizateko lan mardula da, ezta. Eta, karo, lankidetza zabal hortan badago zuk esaten duzun arriskua zorroztasunarena, noraino den fidagarria eskaintzen den informazioari. Eta horretarako, esan bezala, ebaluatzaileen talde zabala, besteak beste, eskuntxan bihar duten aditu askoren eskutik. Eusko Entziklopedia dugu hizketagai, aurkeztu berria, Gasteizen egin da horren aurkezpena eta guk hemen Irun inguru honetan ere zabaldu eta ezagutu nahi dugu. Gazteleraz, zehonik originalean, euskeraz egina, puska batean bai, egin bidean ere, hizkuntzen tratamendua zein den ezagutu nahi dugu orain Iñaki Martínez de Lunarekin. Egitasmo berri honi ekiteko beste arrazoietako bat, Auñamendi tradizionala esan dezagun, gazteleraz bakarrik eskaintzen zen, eta gungo herriak gutxienez lebitan izatea eskatzen du, eta iparraldeari eginez logikoa da frantsesez eta euskeraz hainbat eduki ere izatea, ez da, batez ere iparraldeari dagokionez. Gertatzen dena da, itzultzelana kasu askotan ez, beti oso garestia dela, eta poliki joan behar da, baliabideak ondo kudeatzen, eta premia baten arabera lehentasuna ezartzen, hau da, gehien konsultatzen diren artikuluak, hemendik aurrera ere erabilera handiago izan dezaketenak, eta halakoi lehentasuna ematen itzultze alegin horietan, ez da. Eta lehentasun, urrengo urterako lehentasun erabateko hezkuntza mundukoa da guretzat, ez da. Gazteak bigarren hezkuntzatik aurrera dituen premiak eta hezkuntza komunitate horrek dituen premiak aztertzen batetik eta gero asetzen joatea. Eta, karo, xede talde hori helburuan dugula ezinbesteko zitzaigun ere lebitasuna presente izatea, ez da. Entziklopedia, sarean, plataforma, berritzailea,
hori gizarteratzen ari gara, hemen finanziatzaileak ere badira, lan talde bat, horren buruzu Iñaki Martínez de Luna, zenbaterainoko garrantzia edo nola entenditu arraziko dugu. Enziklopedia hau eta hor egotearena, Auñamendi zenaren garrantzia ere hortxe dagoela, aurkezpena egiterakoan ez hitz erabili litezke lanaren handitasuna edo baliotasuna eta entenditu arrazteko. Bai, hor bat idei azpimarratu daitezke, ez da, lehen esan bezala zorroztasuna, edukien aldetik eskaintzen dena benetan balekoa izatea, bestetik pluraltasuna, Euskal Herrian sentsibilitate asko dago eta kolaboratzaile eta egile eta ebaluatzaileen artean ere sentsibilitate zabal hori jaso nahi da. Bestetik arintasuna bilaketak teknologia berri esker, puntako teknologiari esker, bilaketak oso denbora laburrean, gaur egungo martxak eskaintzen den bezala oso denbora laburrean eskaintzea. Beste bat eleaniztasuna, oraindik mugatua bada ere eta oraindik 1400 bat artikulu ez badaude hizkuntzarietan oraindik, baina egitasmoa eleaniztasunaren izenean ere abiatzen da, ezta. Eta azkenik esango nuke Euskal Herritik sortua, baina mundura zabalik da egitasmoa, ez da. Gure ikuspegi propiotik abiatuta, gure premietatik abiatuta, baina mundu mailan eta Euskal Herrian ere isla duten hainbat konzeptu eta hainbat jakintza eremu kontuan hartu negitu. Modu honetan, Auñamendi Eusko Entziklopedia orain sarean, euskoentziklopedia.org hori da, sarrera, eta behaz badugu, entziklopedia zibernetikoa, Auñamendirena, izanik iturburu eta hor elementu nagusi, gerora egin diren berrikuntzak eguneratzeak eta hemendik aurrera eginen direnak, plataforma teknologiko berrian, hau guztia asmoz eta jakitez Eusko ikaskuntzak eskaintzen duena eta hemen kultur arloan ezagutu duguna. Eusko ikaskuntza, jakitez.